ni Debilerga Larreinaga naiz, kriminologoa naiz, eta, inotez nahiko espezializazio, horien artean ikasketa feministen masterra inot, beste master bat bebai perfilazio kriminalean, eta indarkeri matxistako posgrado bat, eta biktimologiako posgrado bat, orduan, nahiko generoan eta genero perspektiban edo genero ikuspuntuan eta ikuspuntu feministan nahiko aditua naiz, zentzu horretan, bintzat akademikoki. Eta orduan, gaurko niri udako ikastaroa da biktimizazio sexualaren ingurukoa, konkretuki ziberespazioan ematen dana. Eta, klaro, biktimizazio sexuala eta normalean biktimizazio sexualaren biktimak emakumeak izaten direnez, normalean badoa oso lotuta hori genero perspektiba horretatik edo feminismo ikuspuntu horretatik. Orduan, arrazoi horregatik da apur bat gai hau niretzat irakargarria eta interesantia. Esatea, ziberespazioko biktimizazio sexualak edo eraso sexualak, nahi duzuen bezala, igoera bat egon da, ja existitzen zen, teknologia berriaikin, imaginatu hori, areagotze ikaragarri bat egon da zentzu horretan, ezta? Baina ja sare sozialak sartu direnean hor internetan erabilera horretan kontrola ezina bihurtu da. Guztiz kontrola ezina bihurtu da, ezin da jarraitu, zu naiz eta ezabatu aldo zuzen eduki gehienak ziberespazioan ematen direzen edukiak eta naiz eta ezabatu azkenean inoiz ez da betirako ezabatzen, orduan da leku bat, delitua burutzeko, txarto esan da festa bat, delituaren festa bat bihurtu da. Biktimizazio sexualak ziberespazioan dau kolektibo bereziki zaurgarri bat eta kolektibo hori adin txikikoak izaten dira eta umeak izaten dira eta hor adi egon beharko zen eta hor jarri fokoaz oso askoz ere larriagoa da, kolektibo honen aurkako eraso sexualak itea helduak diren pertsonenak baino. Eta ez da hori bakarrik, gauza bat adibidez, ezta? Biktimizazio sexuala ziberespazioan suposatu leikela irudi batzuk edo bideo batzuen difusioa ematea, ezta? Ze pasatzen da, heldua zarenean, baita da, txarra da, baina ume baten edo adingabeko baten kasuan, hor zabaltzen zabiltzena ez da bideo sexual bat bakarrik, hor pornografia infantila da. Esatea, biktimizazio sexualaren biktimak normalean, bai ziberespazioan zein errealitate arruntean, eukitzabe bi sentimendu, batez bi sentimendu garrantzitu, izaten dela erruduntasuna eta lotza. Eta horrek ze suposatzen da, salaketa bat estarteratzea, zure familiari eskontatzea, ingurukoak ez jakitea, lagunei, ze lotza, nola kotau, honetaz enteratzen baldin badira zepentzako edo niretaz, edo erruduntasun sentimentua. Baso zer ginal neben, segatik ez neben ekidin, nola gertatu zaitau, ez? Orduan, arrazo horregatik ez da akuditzen igual zerbitzu konkretu batzuetara eta interesgarriagoak izango zirenak joateko, ez? Igual ez bakarrik salaketa bat arteratzera, ze askotan salaketa arteratzerakoan berbiktimizazioa suposatzen da, hau da, biktimak behin eta berriz kontatu behar da, pasatu jakona, eta horren ondorioz berbiktimizazioa deitzen den prozesu bat da, eta da gaizki, egoera gaizki txar bat biktimarentzat, gaizki sentiretzen dalako, eta behin eta berriz, berbizitzen egon behar dalako biktimizazio sexual hori alde batetik. Eta, biktimak zer egin aldauen honen aurrean, medio formal, instituzionaletatik aparte, beste medio batzuk egon aldia, ONG-ak, kolektibo feministak, justizia restauratiboa, eta bar.